Eta hontan, txasontzi horrek, armak bestaldera eramanen ditu. Berriro ona. Bai, nahi nuen orain. Kaixo, bai, ze ondo. Bai, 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 bizitza zoragarria duzu. Bega, entzun nahi dut. Konta da zu, mesedez. Bai, zoaz pikutara. Gazoak inber ditut. Agur, bale? Venga, egun hona pasa. Bai, txau. Agur. Ba, mesedez. Bakarrak ez zaretela... Bueno... Venga, aurrera, guazen. Azkenean. Kauen soz! Bai, eta zu orain, zer nahi? Ah, laguntza. Bai, nahi nuena. Bueno... Aur. Nahian hemen, lasa egon gonaiz. Inorri ez zaio zer inporta. Guztiok gure erosatuzuna. Ba, behitu berriro. Bestaldeko bat. Eta guk zer esaten diogu. Bai, joan, joan zure txera. Joan zure puta txera, nahiko da, nazkagarria da, merda hau. Etorri, etorri behar dira, etorri behar dira gure lagunok. Anai, arrebok, etorri, etorri la ostra, gure anaiak zaretela, etorri gure arrebak. Hemen, hemen lagunak! Ongi etorri, etorri lagunak! Etorri lagunak! Hemen! Hemen!